Tralla saioari ekiteko Arrietara joko dugu. Leirek Basalore lantegia zabaldu baitzuen bertan 2012an. Xaboiak eta kosmetiko naturalak egiten ditu. Albistegian Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzen berri izango duzue. Abeltzaintza estentxiboa eta herrimendien jasangarritasuna sustatzea da laguntza hoien helburua. Jarraian, Arkautiko Idiazabalegunaren 2. edizioa laburbilduko dizuegu. Ekitaldi ofiziala urteroko batzarraren ondoren hasi zen. Gordexolan amaituko dugu. Olmos lantegiko talde batekin joko dugu mendira, baso errematatzaileen lana bertatik bertara ezagutzeko. Basalore lantegia Bizkaian dago, Arrieta udalerrian hain zuzen, eta kosmetika naturala du ardatz. 2014an Leire Blazkezek sortua, 2019an lortu zuen profesionalki aurrera egitea. Sasitza izandako eta bizilagun batek lagatako eremu hau izan da Basalore markako xaboi eta xampuen jatorria. Basalore kosmetika lantegi txiki bata. Larruazalean izan ohi nituen arazoengatik hasi nintzen honekin. Arazo horiek konpondu nahian. Eta besteen arazoak ere konpondu nahian. Leku honetan landareak ditut. Nire produktuetarako erabiltzen ditut. Eta gehien erabiltzen ditudanak hauek dira. Salbia, erromeroa eta izpilikua. Hemen kamamila eta Santiago belarra erein ditut. Mendira joaten naiz horien bila. Kamamila modu naturalean hazten bada ere. Horiek hazten saiatu naiz, eskurago izateko. Limoiondoa eta laranjondoa ere erabiltzen ditut. Laranja lorearen lurrina lortzen saiatu nahi dut. Ea lortzen dudan. Hemen jasmina dut, lurrinak lantzeko. Eta pasio loreak, xampua egiteko. Badut lorategi bat, bururatzen zaitan guztia ereiteko. Jardín para sembrarlo. Propietate eta lurrin ugari dituzten landarez gain, 8.000 metro kuadro hauetan Noeren benetako arka dago. Miguel, Leireren laguna, animaliak ateratzen ari da barruan egiten baitutelo, azeriengandik salbu. Sí, me encantan los animales. Animaliak maite ditut. Gogoko dut ikustean nola jokatzen duten, nola erlazionatzen diren beraien artean. Eta denetik dut. Olioak, ahateak, antzarak, ardiak, hauntzak, katuak eta txakurrak. La grasa de pollo, Oliasko goipea esku krema egiteko erabiltzen dut. Ardiko ipea ere ondo surgatzen dute eskuek. Esnea etxalde ekologiko batean erosten dut, baina ardiak mozten ditudanean, artilea garbitu, gorde eta saboiak biltzeko erabiltzen dut. Para envolver mis jabones. Japoniar olio zetakarak badu bere lekua Basaloreko espezie guztien artean. Espezie exotikoa da gainera. Olio arraza bitxiak ditut. Adibidez, Japoniako olio zetakara. Haien artean gurutzatu ondoren, olio lepo soil batzuk lortu ditut. Esperimentatu egiten dut. Horiek gurutzatu ikusteko, ea lortzen ditudan bi arrazen ezaugarririk onena. Leire landareak biltzen ari da. Lehortu eta birrindu ondoren, haiekin egingo du lan xaboiak eta xampuak lurrintzen eta koloreztatzen. Izpilikua eta erromeroa dira erabilienak, baina gaur salbia biltzen ari da. Salbia biltzen ari naiz lehortzen uzteko, eta horrela xampu solidorako hautsa eskuratu. Gero xeatu, hauts bihurtu, eta xampua egiteko osagai gisa erabiltzen dut. Erromeroa eta izpilikua dira gehien erabiltzen ditudan landareak. Izpilikua batez ere. Erromeroa, salbia eta izpilikua. Eukaliptoa ere bai. Izpilikuak usainona du, eta ondo geratzen da prestakin guztietan. Hemen pasatzen dut denborarik gehiena, abereekin eta landareekin, baina gogokoenik dudana nire produktuak egitea eta sortzea da. Etorri lantegia ikustera. Al taller, a verlo. Basaloreko produktuak laborategi txiki honetan prestatzen dira.
Leirek moka daraman xaboi bat egingo du, jarraian artilez biltzeko. Voy a hacer un jabón. Xaboi bat egingo dut. Xaboi hau artiliarekin estaliko dut gero. Oinarrizko xaboia da. Gero ez da ikusiko. Artiliarekin estaliko dut. Eta hainbat lurrin izango ditu. Moka usaina izango du. Moka. Hainbat formula erabiltzen baditu ere, 4 edo 6 dira ohikoenak. Esperimentazioak eginez lortzen du produktu ideala. Pues hay una calculadora. Interneteko kalkulagailu bat erabiliz, eta xaboia egiteko nahi ditudan koipeak gehituz, kantitateak aterako zaizkit. Proba-errore sistema da. Probatuz noa, gogoko dudan ala ez, xaboi gogorragoa ala leunagoa nahi dudan. Ura, sosa, olioa kombinatzen ditut eta proba-errorea sistema da. Orain lixiba prestatzen ari naiz, eta lurrun batzuk botatzen dituenez, kanpaia piztuko dut. Ez da lixiba, ura sosarekin da. Baina lixiba esaten diogu. Nahastu behar da, eta erabat disolbatzen denean, xaboia egiten has gaitezke. Xaboi solidoaren geroko erreakzio kimikoa da. Sólido. Siempre me ha gustado. Beti izan ditut gogoko lurrinak, kremak, eta larruazaleko arazoak nituenez, pentsatu nuen. Zergatik ez egin nik neuk krema naturalak. Agian hobeto joango zait. Gazte hasi nintzen. 16, 17 urterekin. Kosmetikaren munduak erakartzen ninduen. Eta 27 urte bete arte izan nituen larruazaleko arazoak. Orduz geroztik nire kremak baino ez ditut erabiltzen. Sortzailea izan, nahi duzuna egin, prestatu, probatu, eta funtzionatzen badu bestei eskaini. Herri txiki batean, auzokoek ezagutzen zaituzte eta lagundu egiten dizute. Nik herriak nahiago ditut hiriak baino. Hiriak inpertsonalagoak dirata. Sosa disolbatu dela egiaztatu ondoren, Leirek olioarekin nahastu du. Me gusta utilizar aceites de aquí. Hemengo olioak egiten ditut, ahal izan ezkero. Koko olioa egiteko formula ere badut. Baina oliba olioa, eguzki lore olioa, eta txerri gantza ditut gogokoenik. Oliba olioa da onena. Apar gutxi ateratzen du eta hidratatzaileagoa da. Hidratante. Leirek nahasketa irabiatu eta lurrina gehitu du. Gaur, kafe lurrina. El aroma. Kafe eta txokolate usaina du. Moka usaina. Nahiko likido dago orain, baina 24-48 ordu barru gogortu egingo da. Eta orduan moldetik aterako dugu. Gero 6 aste utziko dugu hor. 40 egunez ontzen eta lehortzen erabili baino lehen. Ordurako erreakzio kimikoa amaitu eta sosaren arrastorik ez da egongo. La reacción química se haya terminado ya del todo. Erabiltzen duen artilea bere ardiei moztutakoa da. Artilea lantzeko tresna egokiak ditu. Yo tengo 8 ovejas. 8 ardi ditut, eta moztaileak bukatzen duenean, artilea ematen dit, eta nek garbitu eta lehortu egiten dut. Gero, artileak ardatzeko makinan sartzen dut, orrazturik eta lasai atera dadin. Eta artile puska horiekin biltzen ditut xaboiak. Ur berotan sartu, igurtzen hasi, eta xaboiarekin bueltaka darabilt ondo filtratu arte. Empiezo a frotar y darle vueltas al jabón. Lehortzen utzi, eta xaboia prest legoke. Y ya estaría el jabón hecho. Tengo lana en diferentes colores. Hainbat koloretako artileak ditut, eta kolore bakoitzarekin lurrin bat erabiltzen dut. Artile xaboiaz gain, beste xaboi batzuk ere baditut, eta xampuak, olioak, erromero alkola, olioak erlezko pixka batekin nahaztuak, testura lortzeko eta gorputzean edo aurpegian aplikatzeko. En el cuerpo y en la cara
Kosmetiko solidoak ere egiten ditut. Begi ingururako hidratatzaile hau esaterako. Ezpain baltzamoak ere eta esku kremak ere bai. Eta zuzenean saltzen ditugu azoketan, interneten edo WhatsAppen bidez. Leire lantegian geratu da bere kosmetiko naturalak lantzen. Emakume ekintzailea da eta grinaz eta bokazioz maite duen enpresa hau izan da betidanik nahi zuena. Bizkaiko Foru Aldundiak abeltzaintza estentxiboa eta mendi publikoen kudeaketa jasangarria indartu nahi ditu. Hori delata, 200.000 euroko diru laguntza onetsi du, mendi publikoetan larreak dituzten abeltzaintza elkarteentzat. Diru laguntza hoien xede, herri jabetzako mendietan larreak zaintzeko eta hobetzeko inbertsioak dira besteak beste. Larreen aprobetxamendua egoki kudeatzea eta naturagune hoien jasangarritasuna sustatzea jomugan dituzten jarduketak dira. Nola nahi ere, Aldundiaren, udalen eta administrazio batzarren jabetzako larreak izan behar dira beti. Laguntza hoien onuradun diren abeltzaintza elkarteek, gastuen justifikazioa aurkeztu beharko dute nekazaritza zerbitzuan, 2025ko martxoaren 1 baino lehen. Joan den ostiralean, Arkautiko zalditegia aretoan Idiazabal eguna antolatu zuten bigarrenik. Iaz Busturian bezala, eguna Idiazabal bazkideen batzar nagusiarekin hasi zen. Batzarra ateak itxita egiten da beti eta amaitu bezain laster etenaldi bat egin zuten kafea hartzeko. Guk une hori aprobetxatu genuen Felix Sajuria jatorri izenaren lehendakariarekin hitz egiteko. Ark berak azpimarratu zigunez, parte hartzea handia izan zen eta ekitaldian gazte asko izan zen. Egin dugu jadanik urteko asamblea. Kezkatuta geunden azkenengo urteetan asambleadara jente gutxi etortzen zelako, eta urten pozik eta darrogen behar dut, igazko partizipazioa bikoizte egin delako, 57 ganaderitza etorri dira, eta 38 gaztategi, eta esan behar dut baita ere, nik urte batzu daramatzat honetan, eta aipatu dut gainera asamblean, hainbat etorri dira, ezagutzen dituenak lehendik, beraien gurasoak, beraien osabaizebak, eta urten beraiek etorri dira. Arro egun behar dugu, daukagun inkorporazioekin, eta daukagun jente gaztiarekin Idiazabal kolektiboan. Ondorengo ekitaldian, Idiazabalekin zerikusia duen pertsona ugari izan zen. Hainbat alorretakoak, baina Idiazabal lagunak denak. Orain egingo dugu Idiazabal eguna, egongo da ordezkaritza instituzionala, maila desberdinetan, administrazioko teknikoak egongo dira, elkarte desberdinetakoak, distribuzioko jente ere hemen edukiko dugu, eta orokorrean Idiazabal zalea den jentea, eta Idiazabaletaz gehiago disfrutatu eta ezagutu nahi duen jentea. Gonbidatuen artean ezin zitekeen falta izan jatorri izeneko itzal handiko bat, Jose Mari Ustarroz. Alduen guztietan, jatorri izeneko gizon emakumeengana jotzen du bisitan, urte asko partekatu baitzituen beraiekin. Ni ez dut usik egingo, ondo banago eta etorri behar nahiteke. Eta bueno, hainbat lagun ezagutu, ikusi bizirik dagoela Idiazabala eta segitzen duela. Nik gustu guztiakin egin nuen lana hemen, eta bueno, beti izango dut nire bihotzean. Etenaldiaren ondoren, Miriam Molinak hitzaldiak eta jardunaldi teknikoak zabaltzeko hitza lagazien agintariei. Bertan izan ziren Noemi Agirre, Arabako nekazaritza diputatua, Ruben Goñi, Nafarroako landa garapeneko zuzendaria, Javier Mate, elikagaien kalitaterako zuzendari ordea, eta Felix Sajuria, jatorri izenaren lehendakaria. Jarraian Rural Kutxak antolatzen duen saria zozkatu eta banatu ondoren,
Hizlariek 3 gai izan zituzten hizpide, guztiak jasangarritasunarekin lotuak. Latxa Energy eta Gazta Energy proiektuak, Idiazabal gazta era ekologikoan ekoizteko gida eta gazta kontziratzeko proiektu berria. Aritz Gamboak gidatu zituen gai guztiak. Noemi Agirre Arabako Foru Aldundiko nekazaritza diputatuak trantsizio energetikoaren garrantzia azpimarratu zigon. Abeltzaintza estentsiboa ezinbestekoa da. Bai landa eremuaren biziraupenerako, bai lurraldearen kudeaketarako. Abeltzaintza estentsiboaren atzean dauden pertsonek egindako lana aintzat hartu behar da. Eta gaur ikusi dugun bezala, jatorri zenak trantsizio energetikoa eta ontziraketa aldaketa sustatu nahi ditu. Horrek guztiak lagundu egiten du abeltzaintza estentsiboari eusten. Nahita ez gorde beharreko altxor handia data. Que tenemos que mantener. Noemi Salazarrek Latxa Energy eta Gazta Energy proiektuei buruz hitz egin zuen beste 2 parte hartzaileekin batera. Eraginkortasun energetikoa bultzatuz, energia sortuz eta ingurumen aztarna murriztuz, Ardi-Latx etxaldeen ingurumen portaera hobetzean datza kontua. Gure saioan, 2 proiektu horiei buruzko erreportajeak ikusi ditugu. 2 proiektuetan parte hartu duten gaztandegiek aurrera jarraitzen dute, eta oso pozik daude. Kostu energetikoetan aurrezten dutelako eta gero eta autosufizienteagoak direla ikusten dutelako. Hau da, kanpoko energiarekiko beharra txikiagotu dute. Are gehiago, baten kasuan deskarbonizatu eginda. Aurreko kanpainan ez zuen gasolio galdara piztu. Eta Idiazabal gazta egiteko behar izan duen energia guztia, bere teilatuan bertan ekoitzi dute. Eguzki plaken bidez. Producida en su propio tejado. Idiazabal gazta era ekologikoan ekoiztearen garrantzia azpimarratu zuen Judith Gartzia, Eneek ekolurrako lehendakariak. Egiten den planteamendua da, 2 denominazion arten, 2 konseilun arten, lan bat egitea, gaur egun Idiazabal denominaziopean dauden hartzaiei nahi dutenei aukera emateko ekoizpen ekologikora pasatzeko, errestasunak emanez bai kontrol aldetik, bai informazion aldetik, bai aholkularitzari dagokionez, latxa ardia oso animali egokia da ekoizpen ekologikorako, eta ordun Idiazabal denominazioaren barrun daren hartzaiek ikusi behar dute, beraien ekoizpen ereduan nola dauden eta ze interesa daukaten ekologikorako urrats bat egiteko. Azkenik, Ekopak gazta proiektuaren arira, birtziklagarriak ez diren ontziak elikagaien industrian erabiltzeak ingurumenari dakarzkion arazoak izan zituzten aztergai. Mirian Molinaren agurraren ondoren, zalditegiko patiora jaitsi ziren, luntxe derra prestatu baizietenan. Hori baino lehen, dantza ikustaldi batez gozatu ahal izan zuten. Mirianekin Idiazabalen erronkei buruz hitz egiteko aprobetxatu genuen. Helburu ezberdinak egoten dira, baina lehenengo momentutik helburua da pixkat gehitzea pertsonak sektorean eta pixkat jartzea pertsonak, hartzainak, gaztagilek gure helburu bezala, ez bakarrik jatorrizko izendapen bezala, baizik eta gizartean baita ere pixkat pertso bat hori jartzen, fokua pertsonatan jartzen eta horrela geratuko dira gure ingurumenean zaintzen eta lan egiten gure latxa eta karrantzan ardiak babesten eta ojala hemendik aurrera jarraituko dira beste pertsona ezberdinak eta ikusiko dugula urteak pasatzen baino gure hartzantza bizirik egoten. Idiazabal egunaren 2. edizioak erabateko arrakasta izan zuen. Topaketa eta festa hau ziur aski urtero errepikatuko da aurrerantzean. Antolaketa mailan egindako ahalegina eguneko ekitaldi guztietan jarri zen agerian.
Mendiko lanen segurtasuna, eraginkortasuna eta jasangarritasuna hobetu nahian, enpresek azken 5 urteotan 18 milioi euro inbertitu dituzte basolanetan eta aprobetxamenduetan. Galbarrendamendia, Gordexolan dago, Enkarterrin eta Olmos Forestal lantegiak enborrak ateratzen diardu mendiko hegal batean. Goizean goiz, behelaino batek estaltzen duen leku polit batean gaude. Olmos Forestal lantegiak 6 talde ditu enborrak menditik ateratzeko. Hoietako 4 mekanizatuta daude. 4 pertsona ari dira lanean talde mekanizatu bakoitzean. Baso moztaile bat eta 3 gidari, enborrak errestean eraman, atoian kargatu eta prozesatzeko makinak gidatzen dituztenak. Azken urteotan baso jarduera nabarmen aldatu da. Mendian erabili beharreko makinerian egindako inbertsioak sektorearen baliokatean egindako inbertsioi gehitu zaizkie. Beraz, sektoreak alegin ekonomiko handia egin du zerrategiak eta bigarren eraldaketako enpresak digitalizatzeko eta irizpide jasangarriak bultzatzeko. Atsedenaldi batean, Sheilak Olmos Forestal aurkeztu digu, baso kudeaketa jasangarrian oinarritua, lantegi hau haren aita Pablok sortu zuen 2000. urtean. Olmos Forestal enpresa gure aitak sortu zuen 2000. urtean. Baso lan jasangarriak egiten ditu. Eta orain nire neba Alexanderren eta bion artean gobernatzen dugu. Alexander y yo, que somos los gerentes. Arefor elkarteak baso aprobetxamenduko lantegiak ordezkatzen ditu eta Sheila elkarteko lehendakaria da. Errematatzaileak Euskadiko baso baliokatearen parte dira eta Baskegurrek ordezkatzen ditu. Sektore osoak Euskadiko barne produktu gordinaren 1,54 sortzen du eta 19.000 lanpostu ditu. Errematatzaileak funtsezkoak dira kate horretan. Arefor da Euskal Baso errematatzaileen elkartea. 30 bat bazkide dira eta duela 20 urte sortu zen. Baso bazkideak batzen ditu, eta enpresa hoiek, gureak bezala, zuaiztiak erosi, baso lanak egin, eta lehenengo eraldaketako lantegietara bidaltzen dute zura. Hau da, zerrategietara zein paper lantegietara. Sektorean gizonak dira nagusi, baina Sheila eta bere gisako ereduak errealitate hori aldatzen hasi dira. Ez da ohikoa sektore honetan emakumeak topatzea. Gehienak gizonak dira. Basolanetarako indarra behar delako, baina baita trebezia ere. Eta lanen mekanizazioari esker gauzak aldatzen ari dira, eta emakume asko daude. Baita baso ebakitzaileak ere eta beste eremu batzuetan, esaterako gerentzian. Baso kudeaketa funtsezkoa da gure mendien etorkizunerako. Zuraren erauzketa bateratu egiten da pisten konponketarekin eta landaketa berriekin. Arefor eta Baskegur oso interesatuta daude basoen funtzio aniztasunean, gizarte osorako onuragarria delako. Baso kudeaketa jasangarrian nahitaezkoa da basolanak egiteko baimena izatea. Lan hoiek eginda gero, mendibideak konpondu eta are garrantzitsuagoa, soildutako lursailak berriro basotu behar dira. Mekanizazioari esker, basolanak eraginkorragoak dira. Horrez gain, lanen segurtasuna ere hobetzen da, eta hori, oinarrizkoa da. Lanen mekanizazioari esker, eskuzko lanak murriztu egiten dira, eta lan jasangarriagoak eta eraginkorragoak dira. Makina berriek erosotasuna ekarri diete langileei. Eta segurtasun eta eraginkortasun handiagoz lan egiteko aukera ematen diete. Nekazaritza sailburu ordetzarekin elkarlanean, mekanizazioak bat egin du sektoreak segurtasuna hobetzeko martxan jarri dituen beste ekimen batzuekin.
Osalanekin adibidez, urteak daramatzate lan egiten Euskal Autonomia Erkidegoko lehen sektorean eta nekazaritzako elikagaien sektorean lan arriskuak prebenitzeko. Euskadi Preben izeneko planak lekuko. Sektorean lan egiten duten profesionalen prestakuntzak gero eta garrantzi handiagoa du. Para Olmos Forestal... Olmos Forestal enpresan hori ezinbestekoa da. Horregatik, beharrezkoa ikusten dugu etengabeko prestakuntza. Garai berrietara egokitzeko, eguneroko baso praktika berriak ahaztu gabe. Los profesionales que trabajan en nuestros bosques. Enpresa talde txiki batek teknologiarik modernoena zornitzen du sektorea. Teknologia horren hornitzailerik handienetako bat Gifor da, 1980 urtean sortutako enpresa. Gifor es una empresa familiar. Gifor, 80 urtean Gipuzkoan sortutako familia enpresa bat da, eta baso tresneria saltzen eta konpontzen dugu. Marka ospetsuenetako bat merkaturatzen dugu estatu osoan. Hasteko bezeroari esaten diogu zen makina mota behar duen eta prozesu osoan laguntza ematen diogu. Makina hauek zaindu eta ondo mantendu behar dira, orografia zail batean erabiltzeko dirata. Beraz, oso garrantzitsua da mendian langileengandik hurbil egotea, makinak dena emanda ibil daitezen. Trabajando y produciendo. Enborrak errestan eraman, atoian kargatu eta prozesatzeko makinak konplexuak eta ohikoak dira basolanetan. Aritzek azaldu digu prozesatzeko makina nola dabilen. Zuhaitzak eskuz edo mekanikoki bota daitezke, prozesatzeko makina erabiliz. Prozesatzeko makina garabidun traktore bat da, eta badu buru prozesatzaile bat. Buruak motozerra batez zuhaitza moztu eta lurrera botatzen du. Behin lurrean zatikatu egiten du industriak nahi duen neurrira, eta dena pilatuta uzten du. Gero enborrak kargatzeko makina dator, hau ere beste traktore bat da, kasu honetan atoiduna eta garabiduna. Zure jaso eta atoia zamatzen du. Orain, lan mekaniko ez gain, informazioa denbora errealean transmititzen da, lanak eraginkorragoak izan daitezen. Makina guztiak konektatzeko beharrezkoa da kabina bakoitzean ordenagailuak instalatzea. Zuhaitzak mozteko prozesuan, makinak zuhaitza mozten duen unean bertan erregistro bat sortzen da. Zuhaitzetik ateratzen dituen enbor guztiek dagokien etiketa digitala dute. Modulu baten bitartez odeira igotzen baita eta enpresaren gainerako flotarekin konektatzen da. Horri esker, enborrak autokargatzeko kabinan ikus daiteke zenbat enbor eta non dauden. Horrek lagundu egiten du enborrak aurkitzen eta jakiten zenbat enbor dauden mendian eta zenbat gelditzen diren jasotzeko. Soiltze gune guztiak ezagutu behar dira. Ezer geratu ez dadin jaso gabe. Gainera, mendian lanak nola banatu diren jakinezkero, errazagoa da zeure burua antolatzea lana optimizatzeko. Para que elijas la que es más óptima. Basolantegien sektoreak egiten dituen inbertsioak nahitaezkoak dira, segurtasuna eta eraginkortasuna inbertsio hoien mende daudelako neurri handi batean.